Tania, ez moz? Oso ondo. Tania, konta iguzu norekin bizitzaren etxe eder honetan. Ni eta nire bi txakurrak bizi gara etxe honetan, Era eta Frida izenekoak. Zer dira zuretzat txakurrak? Nire familia. Niretzat nire txakurrak nire bizitza dira. Familiakide bihurtu dituzu. Bai, nire kasuan gu hirurak gure familia osatu dugu. Esate usunean nire familia Erak, Fridak eta nik osatzen dugu. Jendeak ulertze dizula uste duzu? Batzuk bai eta beste batzuk ez. Batzuk bai kontsiratzen dugu txakurrekin familia osatu dugula eta orain gaur egun agertzen ari den eredu bat dala. Eta beste batzuk, igual ez dute ulertzen nola egongo diren, pertsonen arteko harremanei ematen dien garrantzi mailan. Eta Erak, Fridak eta zuk sortu zuten familia horrekin, Bai. agian beste erabaki bat etor daiteke, zuk ez duzula ama izan nahi. Bai, nire erabakia da ama ez izatea, baina bai gustoko dudala eta nahi dudala zaintza eta maitasun hori nire bizitzan. Eta kasu honetan nire erabakia izan da, txakurrak adoptatzeakoan, zaintza eta maitasun eta familia hori osatzea. Ez duela zertan izan behar txakurrak edo seme-alabak. Ez du zertan izan behar. Baina zure kasuan, zuk bai hartu duzula erabakia. Txakurrak bai, etxean, seme-alabak ez. Nire ustez seme-alabak asko baldintzatzen dute bizitza, eta umeak egukitzeak suposatzen duen bizimodu hori nik ez du nahi. Baina txakurrak baita baldintzatzen dute bizitza, beste modu batzuetara. Baina haiekin bizitzeak suposatzen duen bizimodua bai argi dauket nire bizitzan eta nire etorkizunean nahi dutela. Orduan erosotasun kontu bat da? Askoz ere erosoagoa da txakurrak izatea seme-alabak baino? Gaur egun esango nuke gizartea askaldatu dala eta batez ere zailagoa da gazteentzat gure helburua ez dalako bakarrik familia bat osatzea. Bai esango nuke txakur asko ikusten direla eta aukera errazagoa dala zure familian edo txakur bat gehitzea, baina kontuan izan behar dugu kriston ardura dala, erabaki bat izan behar duela, eta ezagutza eta konpromesua eskatzen duela gure aldetik. Ze gero eta txakur gehiago ikusten dira adopzioan, eta hori normalean erabaki txarrengatik izaten da. Etxean txakur bat sartzen duena eta esaten duenak, bai, etxean sartuko gu txakurra, baina ez da familiako kide bat. Zuri hori txarto iruditzen zaizu? Triste iruditzen zait. Bai, oso triste. Txakurra baldin bada etxetxo batean, etxetik kanpo, etxetxo batean usteko? Bueno, hor, individuo bezala, baloratuko barko genuke, txakur horren ongizatea, bermatzen ari den, ala ez. Orduan, kasu bakoitza begiratu beharko da. Orokorrean, nik hemen ikuste ditudan txakurrak, nire ustez, etxean bizi beharko lukete. Batez ere, ez etxean bizitzeagatik, familia osatzeagatik, danok behar dugu. Nire ustez, danok behar dugu sentitu familiaren parte. Txakurrek ere bai? Txakurrek ere bai. Ez duzun maite txakur bat, zurekin bizi baldin bada, segurazki txakur hori triste biziko da. Alde batera utzita, dagoela sentituko du. Orduan horretarako ez adoptatu. Ez eduki txakur bat. Horrigatik esaten dugu, erabaki garrantzitsua dela. Eta konpromesu bat eskatzen duela.